Martxoak 8an, pasadan urtean bezala, ba, emakumeen alduntze kolektiboaren argazki bat ataratzeko aukera dugu. Era guztietako emakumeak mundu osoan, baturik gure eskubideak defendatzeko. Eta hain zuzen, ba, aurtengo kanpainan indarra jarri nahi izan dugu emakumeen alduntzean eta haien eskubideetan. Beijineko nazioarteko konferentziatik emakumeen alduntzea gakotzat hartu da berdintasun politiketan. Emakumeen alduntzerik gabe ez dago berdintasunik eta ez dago garapen iraunkorrik. Kanpaina honetan, 2030 garapen iraunkorrerako helburuen 5. sedea gogoratzen dugu. Emakume eta nesken alduntzea eta genero berdintasuna. Kanpaina emakume eta neskek beraien etorkizuna genero mugarik gabe, modu aske batean eta berdintasunean aukeratzeko eskubidean oinarritzen da.